Ongi etorri gamer ontsira. Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 6. denboraldiko 12. atalean gareia da, 158. atala guztira eta zenbaki potoluak. Astero, Gamerauntzian Twitch katean astelenetan, 5:00 aurrera batzen ga zuzenian, ez baldin badago beste arazorik edo, eta horren ostean, naiz irratian FM-tik astearte gauetan, 12:00 aurrera entzuteko aukera izango duzue. Eta, ohiko plataformetan aurkitzeko aukera izango duzue, iVoox, Peertube, YouTube eta bestelako batzutan. Gamerauntzia Euskal Bideojoko zaleen komunitatea gara, eta gamerauntzia.eus webgunean aurkituko gaituzue gu eta elkarteari buruzko informazio guztia, eta egiten ditugun gauzak, eta baita honen usta, ez? Adibidez euskerazko jokuak, eta zuek euskeratzeko aukera baita sarritan. Ni Damian Mainabetia naiz, lanerekin dare, Aritz Odriozola, eta Lander Enzue, eta haupa zuek. Bai. Barrero, beste aste batez. Hori da, eta gaur gauza askorekin, Bai komentatu nahi neban, eta abisatu barik, baina bueno, komentatzen dut, neko azedo da bilela itxulapikoarekin lortu nahian bere bideojokoak kaleratzeko dirutxo bat, euskera asko eta euskal mitologian oinarritutako adurre erronka, jokoa dabile ateratzen, eta bueno, biztasoa jotzeko, aukera politxa izan leikela, pentsatzen dut Durangoko azokan ikusiko duzuela urtiziar, baina ninean botatzea, bideojokueak eta rola, nire bi pasio handiak elkartzen dituan produktua izango da azkenian, eta bueno, hori ninean komentatzea. Eta, bueno, bestetik baita aurreko, hastian ingola monografiko handi bat, estimen datozen asunto batzoi buruz, oraindik ez dakigun beste gozatzu badare txintxiliz, baina, bueno, egin iban zubeteko saio bat. Eta gaur, gaur badauzkagu pare bat gauza, eta saiatuko ga ez luzatzen Juan San Astian bezala, ezta? Hori da, bai, ja saiatuko gara. Igual, harin eutik itxulopikona komentata bai, ekarri gure neban pasan hastien hasikeran, justo komente gendun beste gozatxu betala Ubisoften finantza emaitzan kontu, ez? Horren goiela esaten, itxura txarra dekola, eta aztak izer, berandutu bi esan, euren bilera hau aurkeztekoa. Eta azkenien pasadan ostiralien bien bilera hau, inbertsoriekaz eta bar, akziodunerekaz eta beste ejecutibo danakaz. Tantxadan dana, espero baino hobeto dala Ubisoften txat. Baina, bueno, horre, bai sartun bier da, adierazpen potolo bat edo lako tarteki potolo txubet, oso maitxa honak lortu da bezorokorrein, Assassin's Creed barriz espero baino hobeto joan da. Baina lan dabe bai izan behar da, gero euren beste Tencentegaz batera sortu bien azpi enpresa subsidiaria hori injartzen jarraitzen daula Tencenten aldetik, orduen. Bai badala, espero gondune baino maitxa hobie, baina alde batetik justo komentetan gendun bidie jarraitzen dabizela, bai, Tencentegaz Assassin's Creed, Rainbow Six eta alako beste saga batzuk, Far Cry, bigarren enpresa honetara bideratzen dabiz, Tencent ustot, 1.000.000 euro edo sartun da bezala subsidiare hau, ez da izan daitzenan, Vantage Games edo Vantage Studios, ez da daitzenan, hau injartzeko, eta orduen, bueno, Ubisoft bera ondo dala, baina Guillemot Familiesen helburu eustonik, Ubisoft izti dala, eta bestera jauzi eitzie edo betxete joku nagusizek, titulu nagusizek, horra Vantage Studios horretara eruetia. Bai, Vantage Studios, konfirmatzen dut. Bai, jode, ez dakit. Zuek zeustu duzu, bai, esan ari. Nik uste zurmurroa dela ja hainbat prezio atera dia Tencentek zenbat ordainduko lioken Ubisofti. Segurazki prezio esaten dituzen horiek espekulazio izango dira, baina ja hainbeste sonatzen duenean gauzak puntu ateraino eta baita esperotako da salmenta hori lehenago geroago gertatuko dela, beraz ikusi beharko da. Tencentek nola erosten duen, eta baita ere Tencentek ze politika hartzen dituen Ubisoftekiko. Kaleratzeak zeurazki ongo dira, Tencentek da nahiko plantilla badauka, bere estudioetan hortaz. Ikusi beharko da, momentuz espekulazio asko dago, igual pentsatzen hon
Landarrek esan du bezala txosten hori aurkezpenak geizki joango zela, baina ondo joan izana bastante arraroa da. Ez dakit, mugimendu arraroa egiten nahi ditza, beraz, momentuz itxarotea tokatzen dela nik uste. A ber, egisa da azken aldian gauzak nahiko txukun egiten da bizela. Baina, Erikek txatian esaten da bezala, Ubisoft oso handia da, eta langile asko dauzka, eta, karo, struktura hori mantentzia bakarria lan asko da. Eta, ez dakit, ze puntutaraino be, karo, ere komeniko jako beti ondo saltzia, egoera. Eta, Karo, bai. eta ikusiko dugu. Shadow ondo joango zan, nik uste baiet. Azkenean oso ere kargarri izan da, eta bentsate kritikak eta onak izan die, egisa da gero geratu dela nahiko isilik bezala, ez? Ez daue sekulako gihartu nauki. Baina azken aldian pare bat gauza ondo egin ditue, ez? Ubisoftek baitza, sarraskia hundien artean, eta ez dakit, hori saltzen beza dituko die. Orduan, auskalo. Zue izuztu duzu, salmenta pinpan eta... Nik uste dut luzerako kontu dela, Jungo ez lapurke bere ganatzen hor Bantas Studios horretan, euren IP arrakastatxunak, batuko dira, eta hortik ja joango da Tencenten erosketa hori, ez erosketa moduen, baizik eta purka zurgatzen joango dela suposatu nahiot, eta azkenin horretara bideratuko dela gaur egungo Ubisoft izango sana. Gero ez dakit zepasekoan beste IP danakaz, Ubisoften esku geratuko da ere, Ubisoftek bizirik jarraitzuko baduen, hori da nahia, horretan ez sartu gure, baina suposatze dute Assassinsen eta honen beste danan bideo hori izango dela. Bai, hori, nik euki dute Ubisoftekin bere gora berak, pertsonalki bai, dano doko bezala. Eta azken aldian Immortals jolasten ibili naiz, Phoenix Rising, eta oin badotza kariñotxo apur bat, orduan, hori pasatzen da. Nik uste dut ikusin bia dela, esok esan duzuna, peluzera eta ikusi, eta azkenean gu ikusle soiak besterik ez, hor ez dako gu, ez eraginik, ez ez. Erabiltzaileek hitz gutxi daukatela olako erabaki batetan. Bai, ez baldin bada ez danak blokean zerbait pentsatzen dugula, eta normalian izaten da zehose gaizki egiten da benean, orduan, bai, kasu honetan ez. Neregatik, eta ez baldin badaukazu beste zer, albisteak eta aurrera, ez? Kareta sartuta. Bai. Albisteak! Atal honetan, bideojoko kotasuna birpasatuko dugu. Bueno, aurreko saioa bukatu eta beriala irten ziren. Badakizu eze pasatzen da, gara jontan urteko azken txampa da, urtea bukatzen dabil, eta 2025 urte guztian ziar argitaratutako bideojokuei berriz begira jartzeko unea iristen da. Badakit ez diela urte guztikuak, uste de fetxa bateraino izaten dela, baina aurreko urtekoa be fetxa hortatik, sartzen di, ez dakidan azaruan fetxaren bat, ez dakizuen exactamente, baina hori adibidez, Indiana Jones eta Zirkulo, handia sartzen da aurtengo jokuetan, baina uste lentsu berten zala, eta hola. Vale, orduan, The Game Awards hautagaiak irten ziren, hemen guri hola pixkat, niri begiratzea eta ikustia eta morbor pixkat egotu ez jakitzea, jendeak ze ikusten da, da zer ez, baina gero egia esan jatasko enporta, zein irazten da, segintza doian premisua, beste batzuk zuzenian landerri txako asko gustatzen, rollo hau, ondo pentatzen jabe bai, azkenian, badauzka bere alde iunak, igual komentatuko dugu, momenturen baten, baina badauzka bere rollo eskasa, igual, azkenian, hemen egongo da seguramente zela da, zerbitzari, ez da gizela esan, baina, bueno, hemen jendeak gehien ordaintzen da benak, hemen etarako da bela abantaia txikiren bat, eta horre gauza asko egongo diela atzetik, iritzia emoteko olako asuntotan, eta gero daukane eragina eta impactua bek, ez da. Orduan, bueno, ez da gitorre konjetura nire iritzia da, eta ikusiko dugu. Baina, oraingoan be, Dorito jauna, Geoff Keighley kasetariak kudeatzen dau, nola ez, eta abenduaren 12an ikusteko aukera izango dugu hemen Euskal Herrixan. Benetan, berez, abenduan 11 izango da, eta Los Angeles hiriko Peacock Theater antzokian gauzatuko da. Eta, bueno, ezagutuko ditugu urteko bideojokorik onenen kategoria desberdinetako irabazliak. Noren kriterioan, karo, importantia da, guk boskatzeko aukera daukago, baina publikoaren
balorazioen pixua oso bajua da. Publikoen balorazioen pixu guztiak 10% baino ez da, eta azken emaitzan epaimaiko adituak egongo die, eta horren iritziak pixatuko dau. Orduan, bueno, azkenean ematen du eskuela olako kantxa pixkat, ez? Jolastu eta bere irabazten duzun, eta posat ez dakize, baina benetan esanguratsu ez da guk pentsatzen duguna, baizik eta epaimaikideek pentsatzen da bena. Epaimaikideak zein diran azaltzen, edo adierazten dituzte? Bai. Pia dire. Davidetako kasetarizek, eduki sortzaileek, bai. Vale. Nahiko epaimai zabala eta luzia da, bai. Vale, hori bat ez jakiteko ez da hiela izan, 4 o 5 diela, eta 4 o 5ek impactu izugarri izatea. Zazken bidean esan dugu, sare iraztea garrantzi zorreto dauka komunikazio eta marketing aldetik. Nik uste. Hori da. Hortaz. Bai, zenbat eta gehiago izan, zenbat orduan da zailago izango da, ez? Danak bideratzia, ero nahi duzun bezala. Bai, bueno, gero baita, badakigu olako ekitaldi honetan, beti bideojokuen enpresa eta estudio desberdinak erabiltzen dabela, bideojokuak iragartzeko, trailerrak erakusteko, eta adibidez, iaz, esaterako Intergalactic Heretic Prophet, edo Elden Ring, Night Ring ezagutu genituan, hemen Game Awards ekitaldian. Eta bueno, ez gara asko luzatuko, saiatuko bentsat, eta ikusiko ditugu hautagai nagusia, baina kategoria jakin batzutakoak, azkenean kontutan izan behar da, diela 874 gehi bost, ez? 29 kategoria. Ez da borobildu, zenbakiak ez ditu borobildu, 30 eta hori badarela gauza batzuk, bueno, ez dugunak oso ondo ez bereizten. Beti goten di arazuak indie, debut indie eta olako mobidekin. Baina, bueno, gero baita, esan bia da hori, ez? Mundu anglosajoian berez daukala zentzu gehiago, egoten die itzultzaileak, askotan igual gero ez die itzultzaile berdinak herrialde guztietan, influencerrak bai, desberdinak esaten die, gero nahazten da bai asko eSportak, bueno, daneti dago, baina joango gai igual begiratzera kategoria nagusi batzuk, eta horrekin nik uste dute moldatuko gala. Orduan, lehengoa izango zen, Gotia, Game of the Year edition, urteko jokurik onenaren saria, eta kasu honetan izango dugu inuzen, eta kontuz izen honekin, ze askotan entzungo dugu, Clair Obscur, izango zen, vale? Expedition 33. Hola da, azkenean die, frantzesa die, eta ez japonesa, nahi gustatzen jate. Variedadea, pues bat, naiz eta frantzesak izan. Eta jokoa oso frantzesa da. Oso frantzesa da, eta bai, dauka identidade asko zentzu hortan bai. Eta bai, puntazo bat, izan da, eta gainera nola sartu da aurten, ez da indie bat guretzat, ero bentsat niretzat, uste da dos garela, Baina ez da bez enpresa, konsolidatutako enpresa baten, produktu erraldoi bat, baizik eta gauzat garatu dana pixka eta raro eta ondo irten dana. Gero daukagu Dead Stranding 2, On the Beach, Kojimaren lanetako bat. Gero Donkey Kong Bonanza, Switchekua. Gero daukagu Hades 2, Hollow Knight Silson, nola ez, eta Kingdom Come Deliverance 2. Nik uste dut indi edo joku erdi txikizek, ez? Nahiko presentzi potentiek ilabengo urterik, bueno, urteko jokurik honenan sarizetan. Eta bai, Kojima dau, Clair Obscur esan dugu moduen, erdi indi bada, Donkey Kong Nintendo topera. Bueno, beste irurek, ez? Nahiko estudizo txikitzuek. Eta joku politxe, ganera, anistasunea aipatute, justo, ez? Hollow Knight, Australia gala, Kingdom Come, Polonia, ez? Superespena bien. Orduan, nahiko txu dago, ez aukeratzeko. Bai. Nik uste kurioso ala, estudio handiak deitu daitezkena bi daudela. Hau da, Death Stranding atzean Kojima, eta Nintendo Donkey Kongen antzean, eta beste guztiak, hori. Konsolidatu gabiak, ez? Silson da txikiena, ze 3 pertsona dira, ez? Lander azken finean. Bai, hori da. Ja, baina igual da konsolidatuena, bai, Bai. Honetatik, bai. Eta ero beste guztiak... Bueno, Superliaen bai kontuz, Desbi, joku asko deki izan ziren, eta... Bai. Luzen artean. Hori, nik izan nuke Clair Obscur, Hades eta Kingdom Come Deliverance diala
Hollow Knight oraindik Hollow Knight. eskaloi bat nik abikoitza oraindik ez nuke jarriko. Hain etxeko produktua dirutu zait, hain jende gutxik egindakoa abikoitza. Ez dezaten jolas txarra hanik, Ez. Abikoitza baina gueto, baina ze aldetik, presupuesto aldetik zerre hautatzen duten. Eta beste biak airukoitzak dira. Hortaz, kuriosoa, beste urtetan airukoitzazko izaten induzen, baina aurten nahaziago dago, eta honek maten du pixkat merkatua buelta ematen ari dela, eta ez dela hainbeste saritzen ari airukoitzak. Alde batetik pozgarria, ze estudio txikia gauza berriak sartze dituzte, industria generala ez dena trebitzen hainbeste aldaketa egitea, eta beno, nik uste hori bintzat, albizte hona gala, gero irabazten duenak irabazitare. Bai, ez dakitena da, norbaitek esaten dago, ez? Game Awards dala tombola egiteko eta Game Erontxia sariak erikek esaten da benetan boskatzeko. Igual, hori garbi dago, bai. Ez, zuentzat zein da irabazlea sei honen artean, edo zein etzinuke talde honetan sartuko, edo badagolako zerbait garbi daukazuena? Nik sartu... Bi gauza dare, nork irabaziko dagen, eta gero zuentzat nork irabaziko leuken. Nik uste kanpoan itxi bat abez, danak merezia bela menegoti, segurunik. Nik 6 aukeratu erko nituzke, 6 hauetxek izango zian hau etortzez ezkit burura. Nik uste irabaziko ula Claire Obscur, eta bozkatu nun Claire Obscur. Niretzat esan nun, azken 10 urtetako jolasiko nena irutzen zaitelako. Eta badauka meritua, esaten dut, urte hasierako izan da eta nola aguantatu da ben, eta bukaeran ez, oi hartzuntxo bat egon da, ez? Hau gertatu aurretik, baina zela aguantatu da ben, ez? Jendian artean eta egoten. Hori bere meritu dauka. Igual pasatzen gaurrengo kategorira. Noski. Horrengoa da... Horrengoa izango esan, bai. Zuzendaritza horrena. Bai. Hortaz hemen berriz. Bai, bost daude. Edizio 93, berriz. Hades Bibe bai, eta Death Stranding bi baita. Eta bi berriz, arit? Hori Ghost of Yotei eta Split Fiction. Hortaz, kasu honetan bost jolas daude. Neizaria uizuarri zaila egiten zait bozkatzea, ze zuzendaritza honean nola eman duen, nik ez dakit, jolas batik gertatu zaioke zuzendaritza geizkin batea, baina jolas oso hona ateratzea, o alderantz ez baita ere, zuzendaritzak lana ondo egin du, baina jolasa ez da hona atera. Hortaz, ezke hau ez dakit nola bozkat. Bai. Ez teko zuen argi zuzendaritzek zelanen daben, ez? Bale, Kojima hori zelako sortzaile dan eta bere jarta nahiko argi dauz, ez? Baina nik zerakitz, Ghost of Yoteiko zuzendaritz ez da indoran ontsen momentuen, eta ez dakitz bere ikuspekize bere lana zein izen dan, ez? Zentsu baten. Orduan, badibidez, Split Fictionen, Jose Pato Zule Damian, Josef Fares dagoela, ez? Eurreko bere bilbidea porrut ezagutzen dugu, ego tipoa nahiko puta modala, ez? Esango dugu. Baina hori, nik ezio balore hemen benetan zuzendaritza lan hori, osake oso gatza, bat aukeratzea. Nik amendakit, Death Stranding argi dago Kojimaren ideia batatik etorriko zala jolasa, lehenengoare alazan. Claire Obscurre bere garaian genunean, esan genuen bere garen demo aterazan, bere zuzendaria da izenain ez gogoratzen, baina, haren ideia zan, demo aspaldia eta zan, así que hor dago. Landarak esan du bezala, Ghost of Yotein zuzendaria zein dan ez dakit, Hades Biaren are ez dakit, Split Fictionena bai, porque azken finean aurkezpenak egiten dianen bea ateratzen delako, aurpegi bezala. Hortaz, oso zaila egite zait bozkatzea hemen. Eta ez da, zeinek iraziko dune zalantza dauzkat. Gero, jende asko botatuko dago, ez? Bere gustokoen hartuko da jokua eta pinpan. Hori nahiko komuna izaten da olako bozketetan, ze landarki askotan aipatzen duna. Ez ditugu jolas guztiak jolastu, beraz nola bozkatzen dezu hori, ez? Baina horregatik baitare 110ko garrantzia ematen diote. Nik ez dut usten, oharrarengo ezitzean, kategorin baten 110ak deziditzen badu, beste guztiekin empate bat dagolako adibidez. Oso harrara bengo litzaidake. Baina, Bai, hola da.
Bueno, Hurrengora. ni urrengora pasako nitzake. Bada, nahi desun Damian, ni esaten jutea, ze horrian nahi naiz da jartzen. Bai, bota. Bale, narratiba honenaren saria da hurrengoa, berriz Claroscure dago hemen, baita ere Death Stranding B, Ghost of Telltale hemen dago, Kingdom Come Deliverance B, eta berri ezartzen zaiguna Silent Hill F. Beraz, bostoien artean dago, eta gara hemen berriz gertatzen da, ni guzti hauetatik bakarrean ibili naiz. Hortaz, niretzat bozkak eta hori izango litzateke, ze narratiba oso ona daukala irutzen zailako Claroscurrek, eta historia honeta. Baina, bueno, kara ez dakit, Silent Hill ez naiz ibili, hortaz, igual oso ona dauka eta galtzen nahi naiz. Bai, ezin dozu konparatu, baina bai esan zenke gustau jatzen edo ez. Azkenean, Hore. eta jende gehienak hori ingo da, eta zuk esan duzuna, uneko hamar da. Baina, Claroscure 3-3, eh? Bueno, entzunde baitare Kingdom Come Bai. Deliverance'en historiare oso ondo dagola. Hortaz, igual jendeak ere hori bozkatu dezake atal horretatik. Nik ez da jolastu, ez dakit zure probatu duzuen, baina oso simulazionista da, ez? Eta niko zaila esaten da. Ez dakit horren beste aukera dagoen gero aurrera egiteko, ero horren beste jende lortzen da ben aurrera egitea jokuan, ez? Zer esatu dut. Dakizu joku batzuk, jende asko azten dela jolasten, baina gero pasatu, igual jende gutxi pasatzen da bela, ez? Ez dakite kasu hori izan leiken, daukan premisa gaitek, nik ez dakit. Nei lehenengoan ebile nintzen, bigarrengoan ez, eta lehenengoan borroka oso zaila zen. Nei oso zaila egiten zitzaidan. Eta, naiz eta asko ekipatu mekanikak oso ondo manejatu bertzin zen, eta bastante komplexua zian. Hortaz, ez dakit, nahi pintzat borrokan mekanika horrek atzera botatzen nindun. Beste guztia simulazio aldera dela, bueno, bizi ezakit, beste bajolasetan badaulako aspektu hori. Borroka egiten zitzaidan super Eta zailtasuna etxeuan aldatzerik eta ezer? Ez dakit, ustet baietz, baina alare jolas batzutan borroketan dezuna ere, kolpiak emate dituzuna ere, más o menos bakizu ondo zazen ez, eta hemen hain garbi itzitzen geratzen. Urrengo kategoriara pasatzen gea, eta hemen da arte zuzendaritzerik onena. Hemen berriz Claroscurek errebikatzen du. Askotan komentatuko dugu, ez dakit lehen osan dugu, baina 12 aldiz dago nominatuta. Rekorra da historian zehar. Gero Death Stranding B ere agertzen da, Ghost of Telltale, Hades B, eta Hollow Knight Silksong. Eta nik uste, hau bai, egongo dela nahiko berdindua, ze estilo artistiko guztiak irutzen zaizkit oso bereziak eta onak. Hortaz, hemen ez dut bat ere garberik ikusten. Hemen bai jungala gustu pertsonaletik guztia. Bai. Zer, ez que zu pentsatu, Hades bia... Artistikoki. Hades, igual lehengo, die brutalak die, oso polita die. Silksong ebe dauka oso estilo propioa. Gero, Death Stranding eta Ghost of Telltale, esango nuke diela, realistagoak eta hortan irabazi egiten dute, Claroscure. Bentsate definizioan eta olakotan, bai, gero egia da, komposizioa oso politxa daukala, sartzen daue, tono eta, bueno, ez dakit, olako eszenario magiko batzuk oso bereziak bai. Orduan, hemen eroseinek irabazi zeikien, hori uneko egun. Ez dakit ze kriterio erabili zeiken. Emaitza artistikoa ikusita, eta gero, karo, zuzendaritzaia, lehen esan duzuen berdina, nize dakit, zela egin da zuzendaritza hau. Baina, emaitzak, danak die oso onak, eta danak die desberdinak. Orduan, urrengo kategoria musika soinu bandarik onena, berriz daukau, kaso honetan Christopher Larkin Silksonekoa, Darren Korb Hadesbikoa, Lorient Stard Claroscurekoa, Toma Otoa Ghost of Telltalekoa, eta ero artistak dianak jada ezaguna zianak, Woodkid eta Ludwig Forssell, Death Stranding birako intzutuztenak. Hortaz. Hane berdin hartatuko da. Pertsona bakotzarizte musikak egin dion klik hori gehien, ora mozkatuko du. Ni pixka Hollow Knighten ibili nintzen, eta musika soinuan da ona zaukela irutu zitzaidan, Claroscurena pila gustatu zitzaidan, Death Stranding bianak abesti bat pare bat entzun ditut eta bakit oso ona dianak. Hortaz,
esan detena. Neretzat claroscur da, baina gehiena inditelako, baina ez dut ikusten irazle garbia izango litzatekenik. Osta, niri soinuan da asko gustatu jate, Egisa da bestiak ez ditutela entzun, baina oso ona pentsau jat, bai, desde luego. Eta urrengo kategoria, audio diseinuan sartuko gea, edo ja jongo gea kategoria... Ez, ni pasatuko nitzakeia independentetara, bai? Lehen komentatu dugu, bai. Vale, urrengoa da jolas indie honenan saria, eta ben dauzkau Absolum, gero dau Val X-Bit, gero Blueprints, Claroscur dago hemen, eta honeatik itzengo dugu nahi momentuaten, honein iritzena eteman, gero Adespia daukau, eta Hollow Knight Silson. Claroscurat izaten atitzen, ze beste guztiekin konparatzen badegu estudio bastante handiagoa da, indie dala esatea pixka handia da, ze bertako garatzaileak edo zuzendaritzak gamentzat Ubisoften lan egin zuten eta ez proiektu txikietan, beraz. Bale, estudio berria sortua eta beraien lehenengo jolasa, baina indie deitzea, ez dakit, nahi hemen ez diten kajatzen Claroscurrek. Ikizan jokerek bera estudizia bai badela indiz, baina bideojoku ez. Ze atxien Kepler dekia argitaletzen moduen, Kepler atxien netiz txinatarra dau, txinatarra erraldoia. Ikusten da zelako aurrekontu ukidaben adibidez aktorie kontratarakoan, Claroscurren bikoizketa atxien aktore ezagune dauz, ez Daredevilen aktorieko, nizugu bat izinagaz. Eta Benestar da, beste hain badauz hortik, orduan zango hor aurrekontu potente bat egon da bideojoku bideratzerakoan. Lehenengo segundotik nabari da, ikusten duzu jokuen irudizek, eta dien ostras, hemen diru egon da. Beste batzuetan ez da oso txukun egon, Hollow Knight, Hades, oso guai dauz, baina nabari da indizek dizela benetan, ez? Eta horretan atxien argitaletxe edo beste enpresa handi batzuk egon lekezela, adibidez Absolumen atxien totemu dau, indize dela, baina diru nahiko mogitzen dugu, hor ez da bai daten sartu leke zer dan indize eta zerrez, ez? Bai, Claroscurren kasuen, neke kategoria honetan sartuko inundik jera, ez? Eta Lander, tintxerrike dirua izugarri izango du, ez? Lehenengoaz, saldu zen hainbetekin. Hortaz, oso zaila ditea, negi ados nagoa zurekin, muga hori oso difusoa da zertan india eta zerrez, baina nire muga difuso horretan ez nuke Claroscur sartuko kategoria honetan. Hortaz, zuek uste zeinek irabaziko dula hemen. Nik esatekotan, esan nuke Hollow Knightek irabaziko dula. Solamente izan du, jolasona da horri iztekentzen, baina publizitateatik bakarrik, eta oi hartzunatik Hollow Knightatik egingo nuke apostua. Zaleike. Beste denak karagarrizek. Oso ona, bai. Ez. Hortengo usta hau. Blueprints eta danak oso maia igotzen da, gero eta gehiago dare, eta ostra, broma gutxi. Bol X-Bitek bere hoi hartzen edukin dugu, Absolume bai, igual apurbetila, baina estren esanien jente pila mogidoan. Blueprintseko ondinoko jarraitzen dugu, gitxi entzun dugu zabiztik bere jarraipen posible bateri buruz. Orduan, esan ditut, jente nahiko txu mogidu da bela indie honedanak, eta posteko dala, ez? Azken fikien olako kategoritxu baten, alako izendapen potentik egotia. Baina, Lander, Silson hainbete inok ez du mugitu. Osea... Microsoft berari bada kasi pagatzen Silsonen, goratzen zu kontsola hura erakutsi zuenean Silsonen agertu zala, eta kasi hori zan aurkezpeneko protagonista. Nik uste jende gehiena. Egisa da Silsonek jaten dabela lehengo jokutik, ez asko. Igual beste batzu da, baina hori, Blueprints eta Absolum eta honek, ez? Ez die proposamen bat jendia lotzen dutzen beste bat, eta lata bez, eukidabe bere kolpia, bai, nik buletzen dut bixak, Baina, a ber, pasatzen da. Debutera pasatuko da? Bai, debuteko jolas indie game honenarena, alde batetik daukagu errepikatzen duriz Blueprints, bestalde Claroscur, gero Despelote jolasa, hau ez nuen ezautzen, horrek batean ikusi nun, zeharretu nien duen jolasa. Eta ero, orain dela gutxi atera den Dispatch jolasa. Hemen berriz Claroscurrena berriz izaten dut. Bai, debuteko jolasa da, baino India aurrekoan esan bat ez dela, hemen ez luke onberko hortaz. Eta hemen dik izan da Megabonk jauzidan kategoria?
Bai, hau zan. Eta horrek eztabaida bat sortu du, ze azken finean Megabonke, publikoa ulertu ezan Megabon kategoria honen barruan zegon, bakarrik Megabonken garatzaileak esan zuen etzela bere lehenengo jolasa, bere beste pseudonimo batekin, nik batekin, hainbat jolas publikatuta zauzkala, eta beraz ondo etzela sentitzen debut bezala jartzean. Baina, karo, ezke gaur egun kriterio berdena jarraitzen badezu, eta gogora pentsatzen nuen, ez? Azken, hemen jokoteginean eta irratzean ekartzen ditugu, ez? Askotan, Euskal bideojoko eskoletako ikasleak bideojokoa egiten dituzte, batzutan Steamen eta jartzen dituztela. Hortaz, horrelako batek kontatu behar dezu debut bezala. Egia Megabonkenak etziela olako sinpleak, ja Steamen saltzen zauzu denak ziala, baina hemen berriz oso zaila dela debut profesionala esango nekenik, ez? Hortik aurrera, ezin zu esan ez lehenengo bideojoku danik, ikasle batzuk, bueno, ez, ikasten egon dire, ez da joku esaltzen azken finean, doan arretaratzen. Esan da, esperientzia profesional osoa. Ja. Eta incluso... Hemen bez hartu nola garela, dispatzen, ad hoc estudio, barrize da, baina beretan Telltaleeko veteranoa dauztartien, Sunfallen, Ubisoftekoak, kategoria honek suerte. A ver, es que honek danak, neko subjetiboa die, danak, esaten dut. Beti daukagu hori. Despeloteri buruz gauza oso politxek entzu dutaz, berez jarapena jarraitzen eban, talde latino bada berez, eta burbeta euren, gaztaroko, ez, hausoko, ez da bakarri futbolari buruzkoa baizik eta bertako egoeri, ez, ez da gizarri alde den zehazki untzen momentuen, baina, burbete, umetako pasartiek eta nahiko politxe da bideojoku oso estetika berezizideko. Eta, posten azamen ikustiez, baina, hori, beste pare bat, igual ez iren egon bierko. Publizitate ezela eta zautera emateko, nahiz eta saria zirazi, izugarri baleuko zioten. Nire kasua mentzat ez nuen ezautzen eta kontuatu nintzen behira. Ego Amerikan egindako jolas bat, nahiko kuriosoa estetikoki esan tezuna, beraz, behira. Ja, atentzioa jarri eta pentsatzen nire bezala jende askori. Azten geha orain kategoria zeakin. Muiko horretako jolasa ez ditugu behituko, ez? Nintzat batera ez nuen ezautzen. Ez, pasatu. Nik ezagutu baina ez da emerezio. Eta UR ere paso egon nuke, ze askozke bultzen. Akzio jolasik onena edaukionez, dauzkau Battlefield 6, Doom, The Dark Ages, Hades B, Ninja Gaiden 4, eta Hiroshinabi Art of Vengeance. Nik hemen bat aukeratu erkoa nuke, Doom edo Hadesen artean izango litzateke. Ez da Battlefield ez, Ez. Battlefield erosire ez egin. Izugarrizko arrakasti ukitzen da, belantzean ez da, orduan. Bai, eta bere arazoak bai. Arrakasta izaten ari da asko Call of Duty-tik jende asko ekarri dulako. Bai. Hortaz, horreatik izan du arrakasta bat epan salmentetan. Call of Duty gainenztu duta salmentetan. Baina nahi akzioga jolasik honenean Battlefield 6a sartzea, igual multiplayerrean sartzea, bale, baina kampaina oso txarra duka. Hortaz, ez dakit. Ni Doom edo Hades aukeratuko nuke. Ninja Gaiden 4 eta Shinobi nuen ezauture egiten egia esan. Shinobi oso ondo daula dine, laugarren jokue, giza daz berez, baina Segan Mega Drive-eko garaitzetako saga batena da, PlayStation 2-ako estrenezan beste Shinobi bat. Baina ni barri hau oso ondo dauela, Streets of Rage 4koan joku barreze da. Eta kriston balorazin joko zen, nik egizizan helduko dutxategun honetarako baten. Eta nini Gaiden 4 be oso balorazin hona jaso duz, osako, mitxe postekoa. Dumegaz hasi nintzen, eta Game Passin hartu neban, baina horregasak emoztezen mandoagaz, eta telebiztan ibiltzerakoan, eta bar, osak itxin eban. Baina ez da bizten, jaten askorik guzte egizizan. Barrero beste aukera bat egon bertza, eta igual harrapeko dozte, baina euroko bitumeko horren beste guzte doztien, The Dark Ages, ez dakitz. Eta, Hades B, pia guztiaten, osak egiten. Vale, horrengo kategoria pasatzen gira, akzio aventurazko jolasiko honenak, eta hemen dauzkau berriz Death Stranding B, Ghost of Yotei, Hollow Knight Silksong, Indiana Jones and the Great Circle, eta Split Fiction. Hortaz. Hemen oskak eta hongo da, nik uste eta hemen neongo dela
Silson eta Death Strandingen artean. Ni uste, Ghost of Jotek ez duela beste arrakasta izan, Indiana Jones esan genuna ez, justu urte hasieran atera zen eta bere impactu hori hau dutango dela. Basan urte bukaeran, ez? Beraz. Bai, Bueno, hori. bai. Baina, bueno, aurreko urtean etzen sartu, eta Split Fiction, hori. Jolasona da, baina ez zait iruditzen beste biakain beteko impacturi daukani. Hortaz. Jo, eske nik ez dut euki aukerari jolasteko, garo. Biozu bai, ja zure denbora, ja urria baldin bada, beste batena, baita aldi berian, ez? Baina, joe, nik ezagututa tekstu eta ikusita proposatzen da bena, gogo handia daukat probatzeko. Egia da, zuk esaten duzuna. Azkenean, gotira doia zen jokuak baldin badare kategoria batian, tiroia handia eukiko dago. Ez dut esaten irabaziko dagoena, baina tiroia eukiko dago. Norbaitek txaten idazten duen txistea da, Indiana Jones jarri bertzutela indie kategorian. Eta jasoia gainera, ez? Badauka. Beste batzu baino justifikatuago. Bai. Oso ondo. Bueno, Igual, RPG-rik igual. onenen artean, lehenik eta bain Above daukau, gero Clair Obscur Expedition 93, Kingdom Come Deliverance B, Monster Hunter Wilds, eta ero The Outer Worlds B. Arretuna Above sartzea zeneiko hankapuntietan pasatu zen, hasieran bombo pixaten Bai. batzeten, baina gero ez du gauza esan. Eta The Outer Worlds B orain oso gutxi atera da, ez? Bai, oso gutxi, nik ez dut ikusi. Eta Bai. ez dut hoi hartzunik edo zer entzun ondo daun edo ez? Nik etxut nahiko ondo dagoela, gizo barritzi oste Monster Hunter agoti bertan. Eukide zen arazo danakaz, ez da saltzen apenas, Monster Hunter Raizek, eurreko jokuek, salmenta hobi dekoz gaur egun baltzek baino. Horren gizo barritzi oste hori ikustiek bertan. Ni naizen ez RPG aditua, ez dut esango zein da niretzat onena, naiz eta bakarrean ibili naiz, baina nik uste iraziko lula Clair Obscurrek esan dugunatik, Damienek esan dugunatik. Bai. Game of the Yearren dago, probablemente berak iraziko du, eta hemen probableen are berak irabazte izango. Bai. Vale, horrengo kategoria baz, borroka jolasik onenak, alde batetik daukau Riot Gamesen, bueno, hau beti izaten dugu, ez dakik nola izaten dugu, 2x KO o BX KO, bueno, ez dakit, hori bintzat. Bestaldetik daukau Capcom Fighting Collection 2, Fatal Fury, City of the Wolves, Mortal Kombat, Legacy Collection, eta Virtual Fighter Bost, Revo World Nik. Stage. Aritzen nire deitxoko natzake Bisko. Bai, zelezke Bizko. bizko. Bisko eta listo. Hemen bai, ez daukadela idearik ze borga jokadak. Osea, niretzat beste mundu baten bizi dira. Nik ez ditu... RPG-ak gutxi ikutu baldin baditut aurten, borroka jokuak, da horiat, denbora asko ikutzeke, orduan, buah. Bai, Nahiko oso- kategori berezitzu da, ze dauzen hiru joku sarrak dire, berez? Capcom Fighting Collection B, ez da joku bet, bilduma Ja. joku pilo batena, oin aspaldikoana. Egizara bertan Capcom versus SNK B dagoela, historiko jokurik onena borrokana, orduan, bueno. Baina Mortal Kombat Legacy Collection ganea eskas urten da. Virtua Fighterrena, bueno, dinoie eguneratu itzen dabela aspaldiko Virtua Fighter bost, eta nahiko ondo indabela irakurri dut hortik. Baina, bueno, ez dakit, kategori honetan sartziek merezi daben. Eta gero, bai, Fatal Fury zein Bizko, bueno, nahiko ondo urten dizela moten deu. Egize da Fatal Fury, erazotxuk eukide dauzela igual, baina, bueno, Cristiano Ronaldo da, barruen, osake, ez dakit, Ostras, arrakasti eukideu. Nahiko berezitxe. Baina, bueno, jokuna dire praktikoki danak esango dugu, baina, dinotena. Batzuk bildumak izen da aspaldikoak, igual, bitxitxu da, negotia. Bai, bitxu. Bueno, familia. Bai, familia dagokionez, alde batetik Donkey Kong Bonanza, gero Lego Party, gero Lego Voyagers, Mario Kart World, Sonic Racing Cross Worlds eta Split Fiction. Hemen, kuriosa, Mario Kart ez sartu izana urte joko horik onenean kategorian. Bueno, askontzat ez da belako merezi, Ufa. Ez da oso ondo urten, bueno, ni aportxo jolazten duan izan ez teko penetako iritxirik, baina jenti nahiko askar aspertu da. Bai, Jo. Bai. Eta, bueno, dinez Lego Party oso ondo da, nik ez da jokatu, baina Mario Party estiloko bideojoku da, eta gauza oso politxek entzutaz bere inguruen. Nahiko bitxizea Donkey Kong Bonanza goti kategoria honetan, ze. Ja, family Vale, game bai, da? familizegaz jolasteko, bale, baina ez da family game bat, ez da... Baiko multijokalaritxua purtsu bete, Ja. baina oso gitzi.
Akzio kategorian bat zegoen? Donkey Kong banantza? Bai. Bale. Akzioan, ez dakit, aventuran egon dela uste, ez da, olakoren baten, ez dakit. Bai, bigarrenean uste zegala, ja. Zangotzet. Eta beste bizek, ondo, Sonic Racing ondo urten dela moten duen, nik txosen esperantzan direkukin, itxaropenan direkukin, baina ondo, eta Split Fiction be komentu dugu, neko politxa hor duen, bueno. Ba, ez. Nik uste irabaziko gula Donkey Kong, Mario Kart edo Split Fictionek. Baina, ez eta maizu zein dan niretzat honena, inoen ez nahi ziuli beraz ez da idearik ere. Vale, urrengoa simulazio estrategia jolasiko onena, lehenik eta bain Final Fantasy Tactics, The Valleys Chronicles, gero Jurassic World Revolution 2, Sid Meier's Civilization Zazpi, Tempest Rising, The Alters eta 2 Point Museum. Arritzen hau Sid Meier's Civilization Zazpi hotea, ze saletu guztiak, nik ez deporatu bero saletua entzun diotet desastra dela, ze... Gauza bat sartu zuten, nik ez detena ulertzen ze burutan sartzen dana, bak ez dute Civilizationen zibilizazioa eta aukeratzen duzu eta aroetan aurre evoluzionatzen juntuzia. Zazpian jarri dutena da, denbora puntu bat iristen denean, zure zibilizazioa utzi eta beste zibilizazio batera bihurtzen zea. Adibidez, egin dozu guztia galdu, ez? Erromatarkin hasi zaitezke eta estatu batuekin bukatu. Bai, hori antzadan ez aldatu dabe, aldatzekotan dauzea, baina bai, neko erabaki bitxese. Ez dakit, ez daude nahitzet irutzen daudenik super izen handirik aurten ez dala on pelotazorik estrategian. Igual Final Fantasy nahi urrutik gatzen zait lander, baina igual hori izala izkamendikola izen handia daukan bat. Izen handize bai, berez barriro PlayStation bateko joku beden remasterra da orduen, ez dakit. 2 Point Museumek eta honekaz, 2 Point Sagiegaz kontuz, ze jentie pila guztiako da kriston balora sinedeko, eurreko ospitsalana eta badauzen bat nahiko balora sinora eki ez. Eta... 2 Point University bai dago bastante. Hori da. Eta honek museoanak uste dut baitze oso balora sinora jaso dozela. Norbait edinona The Altersek be oso balora sinora jaso doz, gainera nahiko proposamen berezize eta bitxize da, orduen postekoa. Eta eurokokaz bardin, Jurassic World Evolution 2 kriston sale taldi deko atxetik. Nik askotan umiekaz eta tailerak etxerakoan bigarna lehenengo aipatze dozti eta hirugarrena be oso ondo urten dela moten dugu. Eta azkenengo Tempest Rising honek be, nik ez dut askori jarraitzu, baina dalako gerra estrategiako bideojoku betez. Eta honek be kritika oso ona jaso duz, egize da igual, ez teko gule izen handirik, baina ez dala izen urte pestxarra orokorri den estrategientzat. Gainera hori hona da nire ustez, bai, ez izatea dana oinordekoak, ez? Egotia gauza berrizua, diferentiak, eta hoeto. Guztiz. Urrengo kategoria urterokoa joko kirol lasterketetako honena, alde batetik EA Sports FC 26, nola ez, urtero da ona. Beste bat, urtero goten dana betare Formula 1 25, kasu honetan, Mario Kart World, Rematch eta Sonic Racing Cross Worlds. Nik uste da, Mario Kartek irabaziko dula. Bai, baina niri gustau jaten igual, rematxek igual, ze dienak dielako, eta proposamena bestalako futbola betiko bezala, azkenean lehengo, hori ondo etortzen dabe, bai, zehose futbola bai, baina jode, pentsa zehose diferentia izatea, jokalari, jolasteko moduan edo, ez? Bestela da simulazionista futbola nahi agare, nirentzat kokoteraino. Ni lehenengo biak irabazte ez duten bitartean gustora hango naiz. Nik uste edo Formula batek edo Sonicek irabazko da. Sonicek bai, Ni be Sonicek eskistote esautzen, baina ikusten nabil, beti Mario Kart Worldekin batera, eta, ostra, neban esango, Espero baina nahiko bete urten da, eta F bat hogeta bost be hori nei, Sagenti oso neko engantzeta da, eta neko ondo urten dela urtengoa. Eta hurrengo kategoria ez dakit badaukagun, multijokalari onenarena, hemen dauzkau Ark Riders, Battlefield 6, Elden Ring Night Rain, ero Peak, eta ero azkenik Split Fiction. Eta hemen bai zalantza dauzkat norrik irabaziko ze biren artean ezagunuke egongo dela. Ark Riders edo Split Fictionen artean egongo dela, irutzen zait. Bai, ez nago seguru. Elden Ring beti daukatiro handia. Baina ez dakit, besteko impacturik izan duen publikoan artean, nola zerbait berezia da, nahiz eta Elden Ring unibertsuan izan. Ez da, salmenta aldetik, pentsatzet ondo jungo zala, lander, baina
Baina eurek espero biena baino hobeto bentset. Ez dakit zema saldu da bene, baina eurek espero biena baino hobeto. Gero Riders izugarrizko exitoa aida izaten, Extraction shootaren artean. Egia Battlefield 6 publiko handia daukala, baina ez da ize puntutaraino bozkatuko dioten adituek. Eta Split Fiction hori izan duguna, ez? Aurrekoare ikusita alde horretatik jarraitzen du era mota berdinako jolas izaten, oso ondo dagona, hortaz. Pero pik da urteroko jolas kurioso hori kooperatiboekin multiplayerera ateatzen dena, txikia zerbait proiektua, super divertido izaten dena, hortaz. Niretzat Riders o Split Fictionen artean egongo da, baina, bueno, edo zer gauza gertan ez. Vale, eta ez dakit urrengo kategoriara nahi duzuen salto egitea, edo komentatzen, oza, izenak esan eta pasatzen gan, o zela nahi duzuen. Igual, amentxe usten deu azkenein. Bueno, nik bi gehiago esango nitxoan. Vale. Diela most anticipated eta... Bueno, bai egia. Bueno, ez hori, hor bukatu gana nik esan, bai. Bueno, adaptazio honenari daukionez, gizute bidejoko bat o seri batera, pantalla handira eramateana. Lehenengotik izango nuke Minecraften pelikula, bigarrenetik Devil May Cryren seriea. Gizkiz banao, Lander, zuzendu. Serie da. Anime, bai. Gero Splinter Cell Deathwatch, The Last of Us bigarren denboraldia, eta azkenik Until Dawn. Bai, ni bakarrik ikusi dut Minecraft eta The Last of Us. Nik uste pioien artean egongo duela, eta ez dakit. The Last of Us gustau jat, asko. Niri bigarrenaz, papes. Claro, baina, a ver, nik ez dut jolastu. Orduan, serio bezala bakarrik esan nik. Orduan, ez dakit adaptazio hona den edo ez. Historia berdinak kontatzen dut jokoana? Jolastu daen guztiei, bisa entzun ditut sekulako jendia oso minduta. Orduan, seguramente adaptazio moduan ez da hona izan. Baina, bueno, niri gustatzen jat. Bera, seria. Ez hori asko gertatzen da, ez nire ezagutzen produktu originala, igual gustatzen jatu, baina benetan gauzak ez die ondo egin. Eta gero Minecraftekoa, besteri barik, ez? Da txaskarrilloz betetako pelikula bat, ondo dago, Jakulak abertzen da, abestu egiten du pixkat, eta unien dako ondo. Betiko estilora. Eta bestiak ez ditut ikusi egisa zen. Nik Devil May Cry ikusten eman da oso txarra bai. Bai. Eta, bueno, azkenengo kategoria, ez? Azkenengo kategoria daukionez, eta hau ja etorkizunera begira, ze jolaz... The Elder Scrolls... Espera duten gehien. Bueno, hori eternoa izango da, hori jale firuak imatera. Bueno, lehenko jolaz dauzkauna da 007 First Light, James Bonden jolaz berria. Urrengoa da GTA 6, urrengoa Marvel's Wolverine, gero Resident Evil Requiem, eta azkena The Witcher 4. Eta ben, bueno, ez da ezago niretzat gehien espero etena The Witcher 4 da, baino nik uste garbi dola GTA 6 irabaziko du 4. Vale, nik zure bezala, uste dut. Ni GTA 6 harinago, The Witcher baino. Ja, ni dice proierrete zenditxeo, baina... Bai, Zure zerebru da zer? Ez da estela inungo konfiantzarik ematen, ja. Rockstarrek bez askorik, baina honek itxio. A ver, tengo da bugeauta jokoa, baina, bueno, igual... Ez, baina nik uste dute kalitate jaitxira nabarmenago dela, ustenik. Bai, Ikusko dugu, bai. Baina Cyberpunken aferatik diozu, edo bestela irutzen zaizu sentsazio hori daukazu? Bai, orokorren izte du izan bilbidi eta askorik guztetan egin zen. Eta ez du betxate itxaropen handirek. Eta beste jokuek, a ber, jokatu gutaz, Yes Bondena, Otsokumena, Resident Evil, baina, a ber, ez tegoto lan kriston desira bat, estrenetako da jokatzeko, besteri barik helduko dire, eta ondo paseko jolasten, da listo ez, baina, enik ez bez, aipatuko izendapen moduen. Bueno, hau izan dira sariak, eta esan zu abenduak, guretzat abenduak 11 gauean ez izango dela, beraz. 12 da guretzat. 12 goizaldien izango da. Vale. Bueno, itxoita izango da. Nei Game Awardsetatik gehiago interesatzeit aurkeztuko dituzten jolasak saria nora di joan baino. Baina, bueno. Urrengo gunean entratu horko da. Hori da. Eta igual pasatu daitezke urrengo albistera. Hori da. Bai. Loko gune denbora. Bota. Bueno, jada ipatu dugu jolasa hau Game Awards sarietan, baina, bueno, Elden Ring Night Train aurten atera zan, eta jada From Softwaretanen Bandai Namco talek
aurkeztu dute berarentzat eduki gigarria, State of Playen izan zenean aurkeztu zuten. Gehigarri honen izena The Forsaken Hollows da, pixat espanditzera datorrena Night Rainen mundu hau. Bi protagonista gehituko ditu jolasera, azken finean bakizuten Night Rainen protagonista bakoitza bere ezaugarri oso diferentziatu dauzka besteetatik. Eta hauek ere, beraien pertsona bakoitza bere mugimendu propioak, habilitateak eta estatistikak izango dituzte. Zoritxarrez ez dute kokaleku berririk sartuko lehenoko mapatik dagokionez, baina bai sartuko dutena da halako ezaugarri berezi bat, Shifting Earth deitu diotena, ingurunea eraldatzeko gaitasuna daukana. Azken finean, tokia berdina izaten zagitzen du, baina ingurune aktibatu ostean, ingurune batetan, adibidez, etxaiak edo altxorrak eta sekretuak aldatu daitezke, ikuste beharko da nola funtzionatzen duen horrek. Esto berez badauela oinarrizko jokuen, oingo dana peste bat gehiago sartu. Eraldaketa desberdin bat, bai. Bale. Bera, ez naizelako ibili hori. Gehiago, logikoan bezala, olako jolas baterako boss berriak sartuko dituzte, arerio normalak zein buruzage finalak. Eta, bat aipatzekotan berezia da, Artorias Amildeiko salduna izango dugu, gogoratu Dark Souls bateko DLC-an hain famatua zana, gero hainbat aipamen egiten dira, Dark Souls irune aipamen egiten zaio, ze bertako Amildeiko saldunek ez borrokalarien aurka badago boss bat bezala, hori izango dugu eta beste boss batzuk ere sartuko dituzte. Eta, leheno aipatu duguna ez, nik ez nekien emaitzak nola zitzaizkion Night Raini, azken finean logikoa, Elden Ring originala baina hainbete etzun salduko, hori benetan harri izan bazun, hori gainditzea lortu izan bazun, baina badirudi neko emaitz ekonomiko onak lortu ditula, beraz imaginatzet ondo irutzen zait, azken finean ondo indako lan bateatik beste sari badalako, emaitz ekonomiko hori, baina beldurra mateit orain formulau gehiagi esplotatzen ez ote diran hasiko, eta horrek pixkak kezkatzen nau. Baina, eduki gigarri hau, aterako da Night Rain dagoen plataforma berdinetarako, PC, PS5 eta Xbox Series erako, abenduak 4an estrenatuko da, eta prezioa ez dakit izan duten, espero oso garesti ez izatea, baina, azken finean jolasa eduki zerbitzu motako jolas bat da, así que ez dut espero izugarrizko prezio izatea. Niri ez toztea rapeko uste dut, baina, negizat beste joku batxutara bideratzeko lehenengo prototipoa esan dela Night Rain hau, ez? Ikusten dugu Fromen aldetik egize da, batez barrakazte eukida da, balako multi-jokalarire bideratutako beste joku batzuk ikusko guzela. Baina bezaldetik, betaldi intzat izango da, segurunik. Ez da bingo talde nagusizek, nik uste dut emaitza hobiek lortzen da bezala ohiko formatu egaz, batez Elden Ringen, ez, sekulako arrakazte ikusitze. Bi bideatik beharra itxuleik, nik ez dut arazorik ikusten, beti, kalitate puntu hori, maila hori mantentzen dan bitxartin, klaro. Baina ez iruditzen, igual, unibertsu hauetaz izan Elden Ring edo Souls edo Bloodborne danadalakoaz gehiagi saturatu dezaketela merkatua. Zehazken finean, jolasa aukere beraien kalitatea mantentzen dute, ez dutelako 2 urtetik, 3 urtetik behin ateratzen, baizik eta... Karo, talde desberdine badire, eitzen da bizenak, nik ez dute arazo ikusten. Ez? Ze Fromen barruen hainbat talde dauz azken finean, ikusi dugu Sekiro, Armored Core, Elden Ring, danak ikusi dugu 3 urtuko epien uste dut, ez okorrespana bien, eta bitxuzelako joku txarra diren danak, orduan. Hori egia da. Ez da izaten beste kalitatea jetxikoan netik, Lander, baiz izatet saturatu egingo gehala jolas mota antzerakoak eta lore antzerakoa daukaten jolasak,
Baina, bueno, igual gero Bueno. ondo ateratzen da, eta guztiak gaude posik, así que hori ere. Izeleke, nik ez dut jolastuko multijugar honetan, Bueno, hori nasatuleko segurik. Horma, izeleke ulertzen zer dinezun, baina, bueno, betxete Dash Bloodesegaz urrengo Switch biko esklusiboagaz beste girotxe bat euko deuelez. Ja, egia. Ikusten dugu, desberdintasunak. A ber, bai. Bloodborne-en porta egin, eta olako gutxi hau, eta venga. Bai, edo, ja, zuzenien mulagaion jogatu, ze jarratzen da ben bideo. Bai, laiztere hasiko dio mogitzen, ez? Espero dut, ja ikusten da benien jenti erabiltzen da bidea barrize, espero baiet. Hori da. Igura hot, erosi, eta kanorasko berzin baten ibili ez, baina ez bagoen beste bidirik pezien kanoraz eukitzeko, eso. Hori da. Bai. Eta, ja, nahi drainea epatute, azkenengo albiztera azkenengo albiztan dire, neko botolo guztuen dik, batez be, guretzat horren garrantzitsu dizen euskaratutako bideojokuri buruz ibiliko garelako. Gize da azken egunotan, beste albiste batzuk ukidu guzela, The Game Awards, Steam Hardware barrez, baina, hiru proposamen barri deko guz euskarazko bideojogun aldetik, orduen, aipatzeko dire, bai ala bai. Lehenengoa batez be, indie oso ezagun da oso maitatu bat alako. Josu Igoak Dead Cells euskaratu deu, hildako zelulak ez, berak aipatzen da moduen gamerautxia.eu zendidatzen da albiztian. Eta bueno, da PC-erako mod bat, da prestea bena, ez? Jokuko testu danak itxulitze. Eta ez bakarrik jokukoak, DLC danak be itxuli deuz, orduen, badeko guzain bat eta oso potoloak, errainet etxasoa, azitzarra, erorketa legarriak, eta bukatzeko Castlevaniara itxulera, zor, Dead Cellsek Castlevaniagaz crossover bat eman, honetako danetako testuek be euskeratute deko guz. Orduek eskantzen daben roguelike antibet, kriston arrakasti ukibana, eta izan jentik askoan baita da bena, orduan benetan postekoa euskeraz egotia. Eta itxulpena, esan dugun moduen PC-erako mod bat da, orduen Josu Igoan GitHubetik jaitsi aldugu, baina Steameko berzina eukin je, horri bilgara Josu Gaz elkarlanien, Steam Workshop, DLC-entzako eta modantzako plataformara euskaratxe hau igoteko lanetan ibilgara, eta lortu dugu. Orduen sartu neskero, ekin joku estimen, eta workshopeko atalien sartu neskero, modera erpidetu, eta ja zuzenien jaizten dutxu, zuzenien instaletan dutxu, ez duzu ezer berezirik egin bier. Eta ganera, plataforma zure plakaiu edo plataforma desberdintanatan instaleta guko zu ja berez. Osa, adibidez, nik preste gendu nien moda, PC-erako arpidetu nintzen ez, baina gero Steam Deckan instaletarakoan, segituen eserri barik, ja berak instale ban, berak deskarge ban, eta euskera zeukin eban, orduen oso guai da, euskartzeko hori, eta erabileratxo emoteko itxela izan. Workshopa marabila bada, así que beti opozgarria hor ateratzea. Eta gainera, publikotasun eta itxuratze gehiago bat emate izu ofizialki. Ez da ofiziala, baina, bueno, esan dezagu. Baina, justo Dead Cellsen kasuen be, eureke landu da ben, giri prestaki garatzaileek, junezkero aukeratan, hizkuntzetan, amaieran bideratzen dutxu workshopera hizkuntza gehiago jaizteko, ja jokuen bertan behapurbet implementeta dau sistema dana. Ez da ofiziala zudin esu moduen, baina, garatzaileek be, bez bat emondotzi, ez, motion tunetik, orduen, eskartzeko da izan. Ondo gongo gero, horrek eurek ingo babien lana, ez, ofizialki gehitzeko, baina, momentuz, holantxe konforme bierko gara. Beti posten geha, garatzaileeko lako erraztasuna jartzen dizkiguten. Eta, kasu honetan, Josuri eskerak manitzultzeatik, eta ero lander baita zuri, ze bakitik jarduntzeala Josukin batera, workshopera igotzeko lan horretan. Zerbait berri zana, estrenekoz, eta... Bai, okerrezpan abien hori zen, lehenko euskaratzia workshopin dagoena, eta azkenien jokuek berak emon biertxo aukera hori, ez workshopara biltziena, eta baina, aukerien moten dutxu nien, benetan eskertzeko da, eta izan gozamen dutxe da hori erabiltzia. Urrengo joku euskaraz deko gune, hau ofizialki estrene da gure hizkuntzan, Stuck Together deitzen da. Eta, da Huge Calf Studiosen bideojoku barreze, eta bertan hartien, da guk ja ondo ezagutzen dugun Undergoenaga garatzaile euskaldune, eta berari esker, euskaraz jokatzeko aukeri dekogu. Ezagutzen baduzuen Hip Hop adibidez, Stuck Togetherrek honen mekanikak hartzen deuz, kontroleko dugu zena da, aventura kooperatiboa da berez, bi jokalarik jokatu behar bai ala bai tokiko multijokalari zen edo online, eta izango gara gerritzik batunde dauzen bi jostailu, honek beti umetan ukidu zen eskalatzaile itxaskorrak honek eskuek eukitzen bizenak, olako material itxaskor bategaz eta hormatatik eta igoten genduzenak, etxiko gara bera olako antzeko sozer gidatuko dugu, jokalari bat izango da ahate gorriz izango dana, eta bestie saldi urtine.
Eta, bueno, joan birko gara, gatilloak edo kolpekaritzek erabilitzea agintekoak, eskaletan, pisok elkarlarien, jausten azken finean. Eta, bueno, hartzen dugu alako, nahiko, bueno, joku desafianti, erronka pilo bategaz, aldi berien, adibidez, getting over it with Bennett Foodie moduko, jokuen frustrazio hori lantzen dugu, barriek, aserriek, danetarek apurtzu bildute izan, ez? PC-erako estrena momentuz Stack Together, baina esan dugu moduen euskaratzi ofiziala da, orduen hizkuntzan artien topeko dugu. Anderrek bai aipatzen dugu, nahiko harin eindaben lan badala, orduen bere asmoa etorkizunuen testuak errepasatzi da, ja tratuta da guelez, tempora gehiago da horretarako, baina, bueno, merezi du jokuek eta gizan kooperatiboan lagun bategaz jokatzeko oso divertigarri dela esan behar dut. Azarratzeko aukera asko, baina bai, jolasa divertigarrik izaten dira, bai. Guztiz. Eta bukatzeko, gure irratzaien jai patut euki dugun Cofoin Swarm Defense estrene deu Luis Snellbach gameraltziako elkarkidiek. Egitzea aurreti asko sarbidin estrene dela, oso merke, orduen ordeko zue komendu ditzu erosteko. Eta, bueno, egize da, estrategia joku nahiko simple, baina azkar baten aurri nozela, roguelike premisa apurtxu badekola esan leike. Eta gure helburu izango da, aipatu gendu moduen, olako erlauntza bat gidatzie gauekon injarrari aurre egiteko. Orduen, bizirauti da gure helburu alik eta ronda edo partida txanda gehizen bizirautie gure erlauntza hori hobetzen goazen bitzartien, gure erliek hobetzen goazela. Eta, bueno, oinartin demoan probetak aukeri ikusi dugu, eta egize da, asko gaitzen dagoela, Arrapetan basaitzu ordutxu batzuk emozeik ez Luisen jokuen, eta benetan merezi du probetiek. Euskarazien aldetik gamerauntzian itzulpelana izen da, eta bueno, asmoa da azken finien garapen prozesuek aurrera eginala, lantzen jarraitzie, eguneratzen jarraitzie, eta holan, jokutxu hau euskeraz eskaintzeko lana itzie. Bueno, zorionak Luis, jolazagatik. Pixea goratzen dit, inurriak eta erasotzeakoan Starcraft zan, ez? Starcrafteko zergan erasoak. Bueno, ondo da, jolaz bat jakitea gutako batek, ez? Esan dezakeguna atera una Steamen, beti da pozgarria, beraz, probatu beharko da. Hori, ontxe montun oso merke da, uste dut, 2 edo 3 eurotan jarri dagoela Luisek, esan dugu, gero... Bai, uste dut bitxan eretara nebala, osea, no nebala. Hala, oso zerbait. Gero esan dugu Luisek, aurreti asko sarbidiek aurrera inala presizoa begoko dabela, suposatxeta lan dabe ez da olekiko, oso garresti saltzeko asmoa. Son justo dago 4 eurotan, igual da... Orduen hori zebera, ordeko oso aukeri erosteko Steam bidez, plataforma gehiago dara heltzen da, zen ikusten dut mugikorrien da nahiko ondo funtzionalko gala joku honek. Baina, beste aukera politzuet. Labur biltzeko esan dugune, euskarazko 3 bideojoku barri dugu guz, Dead Cells, Stack Together eta Cofoin, informazio gehiago jasotzeko betiko moduen, gamerantzia.euseko euskarazko bideojokuen zerrendan, topeko duzu ez 3 eta gehiago, osake anime eta pase bertatik. Hori da. Oso ondo, ez dakite denbora daukagun, astirik daukagun bukatzeko laburrekin. Zeina ordu bete pasagoaz, así que urra bazterak utzi barko ditugu. Hori da, ez dira inora joango, así que lasai. Bueno, aurkituko dituzte norbaitek spoilerra nahi dutea urrengo aztekoana, gamerauntzi horri aldean, landaren albisteak handaudeta, así que... Hori da, eta gero komentatuko ditugu, hori da. Hori da. Bueno, eskerrik asko, entzuten egon zaten nahi, eskerrik asko zuen iruzkinak laga ditzu zuen nahi, eta datorren astera arte. Ondo izan. Hori da, datorren astean ikusko gara, ondo bilen.